Xo! Harry! Kontuz eskaileretan goian izotza dago. Bai, eskerrik asko. Xo! Bai? Zera galdetu nahi nizun. Nahizunekin dehu zantzara jun. Barkatu, ez dut ondo ulertu. Barkatu. Galdetu nahi nizun, egu berri dantzaldira nirekin joan nahi duzun. Oh, Harry, sentitzen dut, beste batek eskatu dit. Eta, bueno, baiezkoa eman diot. Ondo, bai, oso ondo. Ederki, ez dago arazorik. Ondo, oso ondo. Harry! Sentitzen dut. Benetan. Liluragarri dago. Tira, Bai, etorri bai horixe. Jarraitu niri. Hori, Hermione Granger da? Victor Krumekin? Ezinezkoa da. Kaixo! Harry, heldu gerritik. Zer? Agudo!